kaixo arratsalde on guztioi. Hasiko gara gaurko batzordearekin. Hasi aurretik komentatu pixkate ezoiko batzordea dela, izan ere, genizkoan programatuta agerraldi pare bat, baina talde eskatzaile eskatu ziguten beste aterako usteko, eta orduan horregatik dela gai zerrenda hain txikia edo hain murritza, ezta. Hori esan da, hasiko gara gai zerrendarekin, eta lehenengo puntua, beraz, 2018ko otsailaren 21ean egindako bilkuraren akta irakurri eta hala badagokio onestea, inork eragozpenik ez baldin badauka, ontzat emango dugu. Gai zerrendako bigarren puntua, galdera, Rebeka Ubera Aranzeta EH Bildu taldeko legebiltzarkideak ekonomiaren garapen eta azpiegituretako sailburuari egina, Euskotreneko hizkuntza eskakizuna jaisteari buruz. Galdera egin duenari itzaman aurretik, ongi etorriak Tapia sailburu eta Aiz sailburu ordea, eta behin hori izan da gogoratu, kontroleko pleotan abiltzen den dinamika berdina dela, eta beraz denbora mugatuta dagoela. Hori izan da, hitza dauka Ubera andereak. Eskerrik asko, mahaiburu jauna, eta lehen dabizi eskertu Tapia andereari gaurkoan galdera hau erantzutera etortzagatik. Seguru nago gainera bat zatozela nirekin eskubideak, hizkuntza eskubideak barne errespetatuak eta defendatuak izan behar direla, eta ondorioz eskubide horiek bermatzeko erakundetatik mekanismoak ezarri behar direla, are gehiago herritarrekin harremana etengabea eta zuzena daukaten zerbitzuekin, eta kasu garraio publikoa horietako kasu bat daukagu. Bestela, herritarrak mailakatuko genituzkelako, eta ez dugu pentsatu nahi Jaurlaritzak ez da zuk zer horrek ere herritarrak mailakatu nahi dituzuenik. Naiz eta maiz kontzienteki edo kontzienteki herritarrak mailakatzen diren eta eskubideak ez diren betetzen. Aitortu beharra dago Euskotrenek urratz importanteak eman dituela azken urteetan, kasu hizkuntza eskubideak bermatuak izan daitezen eta urratz importanteak eman du euskararen normalkuntzan. Eta horren adibide dira, euskara plan bat duela, esango genuke txukuna, bebia izan duela edo duela, ez dakit nola esan, baina bertara lanera sartu ahal izateko hizkuntza eskakizuna bebian zegoen ezarrita, eta berriki gainera bikain ziurtagiria lortu du. Beraz, aurrera pauso handiak direla esango genituzke. Zalantzarik gabe, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko helburuarekin, eta ezin delako izan beste era batetara. Baina komunikabideen bidez, iritsi zaigu, Euskotren enpresa publikoak euskararen normalizazioari dagokionean atzera pausua ematekotan dagoela. Ulergaitza egiten zaigu ikusita azken ibilbidea zein izan da, eta badirudi bebia jaistekotan dela. Alegia, enpresa publikoan lan egiteko hizkuntza eskakizuna jaitsi egingo dela. Orduan ez dakigu komunikabideetan jasotakoa egia den edo ez den, eta eskertuko genuke erakunde autonomo horren burua den, sailaren burua den Tapia andereak argituko baligu benetan ea horrela den. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera anderea. Jarraian hitza hartuko du Tapia sailburuak. Eskerrik asko, presidente jauna. Ubera anderea, diozun bezala, 2015-17 euskara plan bat zegoen, eta 17ko abenduaren 31ean bukatzen zen plan hori, eta aurtengo urtarrilaren 24ean hain zuzen ere, euskara batzordea elkartu zen bi gauza egiteko. Alde batetikan nola joan den plan hori, betetze maila zein izan den, eta beste alde batetikan betetze maila kontutan izanikan beste iradokizunak eta mai gainean jarri eta beste euskara plan bat martxan jarri ahal izatea. Euskara batzordean, Euskotreneko euskara batzordean hainbat partaide daude, enpresaz aparte noski sindikatuak ere badaude, eta une honetan
plan hori betetzen o prestatzen den bitartean, oraindik indarrean jarraitzen du aurreko 2015-17ko planak. Beraz, ez dago ez euskara mailaren ez igoerarik eta ez jaitsierarik une honetan. Egin duguna da, Euskotreenetikan euskararen ezagutzaren ziurtagiriak baliozkatzeko segimentu batzordeak oro har planteatzen ditun gaiak guk birplanteatu. Segimentu batzorde horretan hizkuntz politika, baita ere IBAP eta ABE daude. Eta, iradokizun batzuk egin dizkigute Euskotrenea eta guk eraman ditugu mai horretara. Aldi berean, Euskotrenen ari da une honetan hitzarmen kolektiboa lantzen eta hainbat neurri proposatu dira euskara maila haratago joateko, euskararen alde egiteko eta langileek izan ditzatzen eskubide batzuk euskara ikasteko urte hauetan zehar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Tapia sailburua, ondoren, Ubera handiak hartuko. Eskertu emandako erantzuna, baina bai eskatuko genizuke eskubideekin ez negoziatzeko, eta hizkuntza eskubideak ere, eskubideak direnez, iruditzen zaigu eskubideetan oinarritutan negoziazioak ez daudela eman beharrik. Eskatuko genizuke ere, esan didazu ez dagola ez atzera pausorik, ez aurrera pausorik, bertan momentuz berria egiten den bitartean jarraipena ematen ari zaiola aurreko planari, eskatuko genizuke berria egiten denean bebiaren jaitsiera ez planteatzeko, jarraitzeko orain arte emandako urratsetan sakontzen, jarraitzeko herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko mekanismoak ezartzen, jarraitzeko bikainen ere ziurtagiri hurrengo urratsetan pausoak ematen, pentsatzen dugulako hori dela, zuen eginkizuna, eta azken finean herritarren eskubidea bermatzeko ere langileen eskubideak ere bermatuak izan behar dira, eta euskaraz lan egin eta erabiltzeko herritarrok badugulako eskubidea hori ez, euskararen normalizazioan aurrera pausoak emateko. Eta gure partetik ez, jarraipena egingo diogu gaiari, ikusiko dugu hemendik aurrera ze urrats ematen diren, eta espero dezagun kontrako norabidean Euskotrenek urratzik ez ematea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera anderea, eta azkenik Tapia sailburuak dauka hitza. Agian oso gaizki esplikatu naiz, hitzarmen kolektiboan proposatu dituguna dia neurriak euskara ikasteko eta laguntzeko, eta hori dia liberazioak alde batetikan, baita ere diru laguntzak, mailak ze lanpostu eta ze maila lanpostu bakoitzari adostu behar dian, argitalpenak egiteko enpresaren ikuspegitikan beti euskeraz eta gaztelaniaz egiteko, hau da aurrera egiteko euskararen betetzen mailan, zenbat eta neurri gehiago jarri, iruditzen zaigulako hobea dela. Eta guzti hori ere mahai gainean jarri da langileek hitzarmen kolektibo horretan izan ditzazten erraztasunak euskara maila bete ahal izateko. Eta une honetan baita ere eztabaidatzen ari dena, gertatzen den gauza batetikan da ziurtagiri horiek agian, eta hori da IBAPetikan proposatu zaiguna, agian euskara maila ahozkoa eta idatzizkoa ez dela berdina izan behar lanpostu guztietan. Eta badira lanpostu berezi batzuk, non tren gidariak eta baita ere kobratzaileak euskaraz agian ahoz oso ondo moldatzen dira, baina ez daukate halako ez dute ondo menperatzen idatzizko momentuan. Eta horrek suposatzen digu une honetan langabezian dauden pertsonak eta horretarako prest egongo liratekenak, prestatuta daudenak, eta euskara maila euskaldun zaharrak direlako ahoz oso ondo komunikatzeko ahalmena dutenak, baino agian idatziz ezin dutenak. Eta IBAPetikan esaten zaigu hori ere kontsidera ezagun. Eta hori da zuzen mahai gainean jarri duguna. Ez da guk inposatu nahi duguna, baizik eta IBAPetikan etorri zaigun iradokizun bat maila eramatea, euskara batzordera eramatea, eta bertan enpresa, sindikatuak eta langileen ordezkari guztiak adostu dezagun datorren planean zer nahi dugun egin eta nola nahi dugun egin. Iruditzen zaigu hori ere kontutan hartzekoa dela, ze une honetan eskatu dugunean lanbiden perfil hori ematea, 28%ak besterikan ez dauka B2 perfil hori bai ahozkoan eta bai idatzizkoan. Baina ahozkoa bakarrikan kontutan izango bagenu, pertsona gehiago izango genituzke. Aukera bat da, eta pentsatzen dugu aztertu beharreko aukera batzorde horretan, besterikan gabe. Hori da proposatu dena, eta aztertu behar duguna guztion artean. Gure helburua da, euskeran aurrea jarraitzea, bikain ziurtagirekin eta beste hainbat ziurtagirekin. Eskerrik asko.